Euskeraz ez dane biarra egun frente jame paso zanean, euskeraz ez dane biarra. Agurritia proiektu osatu. Gara jartan dan-dan-dana erderaz izan zen, izkutu nik bat zartzen. Gu launek esan izona da, gu alkarrekin jute genenen kuadrilan izketan kalen, ba, itxeken duen, euskeraz. Baina jolatzen minen tabernan, ja taberna sartzen zinenen, ja, beste jende pila bat zen, eta nun, erderaz. Ez que gure gara janetzen unitz bat entzuten, eh? Ba, nire osaba batek guntak ere pagatu izan ditu. Euskeraz egitzite bati, bai, bai, bai. Jo, gure aita, aita, bai, bai, hori bai, hori bai, hau haitzen nun, jo, gure aita zegan pena. Donosti jen bai, joazte bilak, zendo gilean amedikoen gana jonda. Eta euskeraz itzeiten eizielako, izuna zaten da guain, muta. Polizia sekretaz esaten zen, paisan osantzia, uste benga konmigo, taka-taka. Multa, bai, bai, bai. Behin jugina Pamplona, eskurtzi joa, eman ginezen Pamplona, eskurtzi joa, hazi euskeraz kantuen, eida, dano deteniu eta, mojak eta dano deteniu, arrezki joz, eta txintik euskeraz. Eta niko atzereiz, izeba bat, ze pasada eta behita zein nahuten, arrape. Idia moztu, euskera zitezunako. Autitzi jo, norbait egeitu zitzio norako bat eta, venga. Orduan gaina Franko garaien, izenake, nire izena ez da euskera dure, baina izen dana kanbio bintziun. Miren zala, Maria eta Arantxa, gero ez dana izena kanbio bintzituen. Ni Iñaki naiz, baina orduan kendin ziren Iñaki, eta Inazio izan dena ez ne. Oain hamar urte bitartel, ofizialki Inazio izan dena ez ne. Notatzen zen diferentzia, gerra baino leheno jat jo, gerra denburago gerexo jat jo, bai. Ni Anadia, notatzen, me Anadia zarraua ni baino hamar urteo, zortzi urteo zarraua, arek aik ondo itezuen ez fera, baino beste jalien da gure daikoak ez, gero. Markatu inuzun berak, zero. Bi laun bagozen behin, Donostin izan orduan, bagozen bi laun izketan da. Jartze zaio bota aurrian da. Oiga uste, hable, por favor, en cristiano, esan zioten. En cristiano, somos cristianos, esan ginen. Pues hable en cristiano, pero si somos cristianos, hablamos en vasco, pero somos cristianos. Hable en cristiano, berzita, alde nien ginen. Asi ezke euskaldunak ez ginen, izago cristianoak.